Atzo goizeko 10etan ari ziren San Fermin berria ontzitik berriz matutinara 850 kilo antxoa pasatzen, bigarren ontzi horrek etxera itzuli behar zulako. Denetara 4 tona eta erdi, kuotarekin arazorik ez beraz, baina ontzi batetik bestera arraina pasatzea debekatuta dago. Itxas komandantziaren hegazkin batetik atera zieten argazkia. Bihartu 10 ordu ara joateko eta 10 ordu tortzeko, eta orduan barko batek ezin du ibili, hori 1000 kilo, 2000 kilokin biaje txarra horiek egiten. Hegoaldeko arrantzaleen artean binaka edo hirunaka aritzeko eta kuotak errespetatzeko akordioa dute. 10.000 kilo gotik hartzeuten hori izan denan etzat, izaten da 10.000 kilo barkontzat eta handik gainekoak zuka sinatzen duzun beste barkontzat. Gaur goizean harrapatutakoak kentzen zioten bitartean, gero Donibane Loitzunen saltzeko, Gipuzkoako 30 bat ontzi Baionaraino joan dira elkartasuna adierazteko eta astelehenean Pasaiako portuan manifestaldi egiteko asmoa omen dute. Epaiketa datorren astean egingo da, hemen Baionan epaiketa azkarra izanen da eta orduan jakingo da zenbateko isuna ordaindu behar izango duten. Gehienez 75.000 eurokoa.